Nautilus Mutrikun dagoen ikasgune geologiko bada, museo txikitsua da, eta bertan egiten ditugu aktibitate ezberdinak. Mutriku dago Euskal Kostaldeko Geoparkearen barnean, Deba eta Zumaiarekin batera. Dinosaurioen garaian, gure itxias tropikal hauetan bizi ziren animalien aztarnak aurkitzen ditugu, amoniteak dauzkagu museoan. Amoniteak nahiko bitxiak, izan ere dauzkagu pieza batzuk 60 zentimetroko diametrokoak. Bertan dauden fosil guztiak mutrikukoak direla. Eta hori bitxikeri modun, museoa irikizela, ja amengo fosilak atera zirelako, ez dira kanpotikan ekarri. 君の笑顔の奥に僕は見た I found the secret ocean in your heart 誰も知らない場所 Hasi gera interpretazio zentroan banatu egiten ditugu asko kostata batzutan gurasoak eta umeak, eta gurasoak audiovisual bat ikusten dauden bitartean, umeekin sartzen gera laborategi txikitxo baten. Laborategi horretan, esplikatzen diegu, asaltzen diegu zelan funtzionatzen zuten, zelako animaliak ziren Amonite eta Nautilus hauek, ze egoeratan bizi ziren, eta behin bertako asalpen txikitxoa, bertako introduzioa eginda gero, jaisten gera kulturetxera. Tailer ezberdinak egiten ditugu, 3 tailer ezberdinak egiten ditugu, eskaiolakin fosil txikitxoak, amoniteak zelan funtzionatzen zuten jakiteko globoen bitartez, eta margotzen egiten ditugu bai beste amonite moduko batzuk, eta gero jartzen diegu umeei benetako fosil bat garbitzen. Eta kanpoko bizitak izaten dira Saturraren aldera, Zazpi hondartzak osona hori ikustera nondik atera diren Nautilusen dauzkagun fosil guzti horiek, eta beste aukera da barkoan, Mutrikuko portura jaitsi eta barkoan gaur egun dugun irteera hori, Mutrikutik Saturraranera, da etorri. Gure amildegi hauek dirudite liburu bat, eta liburu horretan orriak irakurri ditzazkegu. Justo, Mutrikutik hasi eta Zumaiara arte daukagun kostalde honetan, gure lurraren historian 60 milioi urte irakurtzen ditugu. Gure bizitetan ahalegintzen gera, jendeari hori kontatzen, ez? Zergaitik daukagu hori, zergaitik kontatzen digute, eta nola interpretatu ditzazkegu horri horiek edo gure arroka hauek. Umeak etortzen dienean, lehena lastura etortzen dira, eta gero ja plazan egiten dute aktibide batzuk, eta etortzen dira gero oinez goiko laraino. Nik erakusten dut ardiak, gero beraia sartzen dira ikuiluan, eta ikuilu txiki daukagu, eta orduan ematen dute belarra eta pentsuak eta bar. Eta arkume bat badaude, orduan guztu biltzen dira umeak arkumekin. Baita ere esplikazio de pixka nola dan raza latza, nola Euskal Herriko raza da, eta nola da oso fundamentala ere mantentzeko hemengo paisaiak eta dena oso ardi importantea da, ez? Eta gero juten gara gaztatokira. Han erakusten dut, nola egiten den gaztaia, Idiazabal gazta nola egiten den, prozesu osoa ikusten dute, eta gero etortzen gara honea, topalekura, eta hemen erakusten dut artillaren prozesua. Ardi latxan dakan artilla da, oso latxa, hori ematen dio izena ardiei, baina oso artilla polita eta berezia da. Hombre, Lastur berez dago geoparkeen bihotz-bihotzean, ez? Oso bizitza oso naturala da, gaude mendian, baina baita ere itxason onduan. Orduan daukagu toki bat, zoragarri pasatzeko oporrak edo igande pasatzeko.